IBEX 35ak eliten mesedeetan agintzen du, eta kapitalak prekarietatea zabaltzen jarraitzen du gure lan eta bizitzetan. Mendean, gaituzten bi estatu antidemokratikoak inboluzio sozial eta politikoan murgilduak daude, hamarkadetan lortutakoak kolokan jarriz. Gure eskualdean ere adibide garbia dugu. Asunción Klinika. Asunción Klinikako langileak 5 hilabete daramatzate borrokan hitzarmen duin baten alde. Bien bitartean gutxi batzuk, erakunde publikoetatik jasotzen duten diruarekin aberasten ari dira, eta eskualdea bitartean ospitale publikorik gabe jarraitzen du. Gainera, lanera joan bai, baina ez dugu bermerik bizirik edo osasuntsu itzuliko garenik. Mutuek langileon osasunarekin jolasten dute. Patronala eta instituzioak neurriak hartzera behartzeko lan osasunaren nazioarteko egunaren harira, apirilaren 27an mobilizazioak egingo ditugu, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan. Donostiako deialdia 11:30 Plaza Bilbaon da. Bertan, Gipuzkoan iaz hildako 15 langileak oroituko ditugu, eta langileen aurkako indarkeria patronalarekin amaitzeko exigituko dugu. Guk lan, bizi eta herri duina ditugu helburu. Lan duina, ekintza sindikalaren bidez borrokatuko duguna. Prekarietatearen kontra zein enpleguaren defentsan borrokak piztuaz. Bizi duina, erabaki politikoen ondorio dena, irmoki exigituko dieguna instituzioei. Herritarron gehiengoaren aldeko politikak egin dezaten behingoz. Herri duina, 155 edo demokrazia, zentralizazioa edo subirautza ez dago erdibiderik. Beraz, bazterretik zentrora salto egiteko maiatzaren lehenean Tolosako kaleak harrotasunez betetzera goaz. 12an Triangulo plazan elkartuko gara. Tolosaldeko herritarrak elkarrekin kalea gurutzatuz eta plaza berrian bukatuko dugu.